Eliza, politia eta leku. Epa, eixo, eta lekula saia hau. Zior dago, zarata jendia. Abira, bene badago, bega. Kaixo, kuadrilla? Egunon, eguardion edo? Ze, mezan izan zarete? Ez? Pekatuak eta itortu bardia? Ez dago pekaturik? Ez dago pekaturik. Orduan oso emakume fina zea. Fina. Eta oso azkarra. Azkarra ezakit. Eta oso jakintxua. Ziur gainea. Bai ala bai. Ez dut uste. Jakintxu alda. Bai. Bos bai ez lehiaketan parte hartzeko modun bai. Bai, parte hartzeko aldu. Bueno, lagunekin bai. Bai, zek ere pres? Bai. Bueno, baina orduan, bostera maila zu. Edo ardura una zurdu. Bai, ni bostera maila, baina lagunekin. Bos baietz? Bai. Taka, bos baietz eta ikus ezagun zentin duen, edo zer iten duten hauek. Venga, mikrota ziko gara. Bai. Bueno, lehendabiziko galdera izena. Idoia. Idoia, nungo zea? Hernanikoa. Hombre, men Gipuzkoar asko dago hemen, Bai. Bai, izaten noa etorri. Bai. Onjo bila ere edo? Ez. Ez, robasetas. Zaretela robasetas, Gipuzkoar guztiek edo batzu behintzat. Ez. Ez. Bastanarren biltzarra, zauten zenuten ez da? Ez, lagunak bai, binonik ez. Ta, politia? Oso politia. Bueno, etorri zela Lizondora, ez autu duzu bastanarren biltzarra. Onjorek ditu zarrepatuko, baina dirua lortu bai. A ber, Bale? saiatu bai. Demora, 6 hilabetetan ospatzen da Bilboko aste nagusia. Bea, muitu bezala, muitu. Abuztuan. Abuztua mai? Bai. Denbora. 7 segundu besterik ez. 7. Idoia, galdera batzuk dakizkizu. Bai, bueno. Ez egin, galdera rat. Bai. Aizu, hau. esan diazu muitzeko. Bai, muitu, bihar delikan bakarrik. Geratu ondo, beste garrankuten, emakumeen ez daki ezer, eta badakizu. Berdin zait, Dirua zu eman, Baina, joan etorrian ere denbora galduko duzu, eta hemen garrantzitsua da denbora saltzia. Ez apuratu. Bueno, Bilboko aste nagusia, abuztuan? Bai. Bai, zuzen oso ondo, txalotu, venga, txalotu! Jarri jo pixkat hemen, salsa pixkat. Jaka, 1 euro. Ikusten zein erraz? Bai. Eta 7 segundu besterik ez. A ber. Hama, denbora, nork antolatzen du abordatzea Donostiako aste nagusian? Nork antolatzen du abordatzea Donostiako aste nagusian? Euskal Piratak. Hau, Hernanierrak, Gipuzkoarrak. Bai, Euskal Piratak ez da. Nork abordatzen du? Euskal Piratak ez dira? Euskal Piratak, bai. Euskal Piratak. Euskal Piratak seguro? Bai. Nun antolatzen da hori? Portun. Nun? Donostiko Piratak. Donostiakoak? Bai. Denbora? Bai. Kuadrillako bat joten da beti, Ta? Abordaje bai, da hori piraten beste hori kaian ikintuen oso politia gaina, gerota jende gehiago eta hartu du bere arrakasta eta ja Donostiko jaiaten badu bere presentzia eta baina antolatzaileak, nortzu dira? Protagonista nortzu dira? Piratak. Donostiko Piratak. Eta antolatzaileak? Donostiko Piratak. Donostiko Piratak bai, zuzen, oso ondo. Euskalduna dira, bai noski, baina Donostiako Piratak dira, oso ondo. Taka. Eskerrik asko. Ba, nik uste honekin asmatuko zenuela, ze Hernaniarra izan da, hor Donostitik gertu. Bai. Bueno, bazen potiki. Ibili barrio pixka bat. Bai. Ze, lasaiago ja? Bueno, ez pentsa, Nola ez pentsa? Bi galdera, bitan asmatu, 40 euro patrikan. Bai. Eta denbora alderik bakarrikan 40 segundu. Eta guztira dira 5 minutu. A ber. Aitzon gehitzea. Baina jana asko behar dut, Osea, diru asko behar dut. Bueno, eta diru asko eta lortuko duzu baina. Lortuko duzu. Mira, hemen gerota jende gehiago kazu. Demora, New Jerseyko Z taldek abesten zuen Always abestia. Always abestia? New Jerseyko taldea da. New Jersey. New Jersey? New Jersey? Eta ez eskatu abestio kantatzia. Bestela, Unai, nola da Always. Nola da, Unai, Always abestia, ber? Abestu. Pasatzeko. Paso bai, bota izen bat ala bestela, venga. New Jerseyko. Ez, Bon Jovi ez da... New Jersey, pues bota bat. Bon Jovi? Bon Jovi, bai, denbora. Da New Jersey, ez da New York, Vale. New Jerseyko. Bai. Z taldek abesten zuen Always abestia. Bai. Eta berak esan du, Bon Jovi da, New Jerseykoa behintzat eta... Bai. Eta zuk errandu zu Bon Jovi. Bai. Zuzen, ondo! Aitzongi, hoixen, txaka. Oso ondo. Ez amore man. Bai. Ez amore man. Eta bestela, paso inbeharrian, egin paso. Ez paso baizik eta bota edo zein. Zun bota.
Vale. Eta batzutan asmatuko duzu. Vale. Eta asmatu ezkero, bertso Bai, 20 euro. 20 euro, bai. 60 euro patrikan ja, eta bat eta 19. Baina ez duzu denbora asko agortu. Ez? Eta gero eta lasaio, ikusten zait jotortxe, Bueno. esko patrika, Ez pentsa, ematen du bertsoa, bota bertsoa. Bai. Bertso zalia zea, Ez, bertso zalia. Semia. Semia da, eta zuk badakiz, bota bertsoa, bota bat. Ez, orduan erantzun. Venga, demora, zein da munduko hegazkin komertzialik haundiena? Hegazkin komertzialik handiena. Komertzialik haundiena. Tupolev. Tupolev, Bai. edo Airbus, Tupolev, Airbus. Airbus hobeto. Airbus. Airbus, bai, bai, seguro. Bai, lehena esmatu dut. Bai, demora, Bai. bum, honengan konfiantza daukazu. Bai. New Jersey, Bai. eta Airbus. Bai. Errango dizut, A380 modeloa dela. A380, A380 do. Da? Zengo altzu. Bai, zuzen, Airbus! Oso ondo! Egon hemen, Oso ondo! Hortzen dakazu zure, patadun Joder. entziklopedia. Oso ona, bai. Oso ona, bertso 20 euro. Bat edo ira bezortzi. Ba, gero parte hartu gurekin. Lagundu berrean, lagundu eta zeunek eraman dirua. Ba. Zu azpitik. Zu hor Italian, ez, gordeta. Aztok interesa. Ez interesa duzu, ba. Bueno, a ber, bat edo ira bezortzi, ongeri gara. Bai. Ja, 80 euro edo egun ja. Jopa, ez Ze, dakit. Ni hain Patrik erraz kansatu irabatzen dut. dirua jazkenin galtzen dut. Ez, ni Patrik kansatu dut. Hau zen anuz, venga, plaza aldera. Zenbat? 80 euro. Bueno, lau aldera eta laudan asmatu duzu. Bai. Kuadrilla hortxe, baina beste horrek asmatu du Bai, bitan. oso ona, bai. Bueno, Oso makua. segi sorte horrekin. Demora, nola ditzen zaio mai itxura hartzen duen monumento megalitikoari? Nola ditzen zaio mai itxura hartzen duen monumento megalitikoari? Mai itxulea megalitikoa. Bai. Hor ikusi dugu elizan, bazen kromletxa. Garai batian hor Ja lurperatzen está. zituzten. Dolmena. Dolmena da, denbora. Ari nintzen esaten hor ezakit konturatu zen Eliza Parian badago kromlemps bat edo. Bai. Eta garai batean lurperatzen zituzten gorpuk eta hortzen. Bai. Pero harri batzuk gainean jarri eta Bai. lokalizatzeko. Bai. Baina ez da hori galdera baizik eta mai itxura duen monumento megalitikoa. Bai. Dolmena, Dolmena esan dut. eta trikuarria ez? Euskaraz trikuarria. Jo, ba, dolmena esan dut. Trikuarria. Trikuarrilla. Trikuarrilla. Bai. Trikuarrilla, bale. Trikuarria da dolmena euskeraz. Bai. Eta erantzun zuzena, ondo! Jaka, Aizu, erresponsabilidad handia daukate. Hau denen jana eman diat Sufritxarazin bar dut pixka, ba, zebestela, dena jiki jaja, bai, eta diru. Bai, hola izan Emakumea. biatu, hola izan. Bueno, venga, bat eta berroita, 17 segundo. Ugainik ez duzu denbora erdia gortu. Eta 100 euro patrikan ja. Bai. Emakumea. Bueno, berte galdera. Pentsau, ondo. Denbora. Jarraitu Iruñeko entzierruen ibilbidea. Santo Domingoko aldapa, Udaletxe plaza, Mercaderes, lau falta dira. Hiru faltea dira, estafeta, callejón, estafeta, telefónica, callejón. Estafeta, bai. telefónica eta callejón. Eta laugarrena? Eta plaza, Eta zen plaza? Bai. Denbora? Bai. Denbora. Ordon, Santo Domingoko aldapa, Udaletxe plaza, Mercaderes, paretan kontra Bai, jotzen diala. irristatzen den leku hori. Baina ez beste. Urrengoa da, estafeta. Gero, Callejón, eta eta gero, plaza. zuzen, oso ondo. Jak, Karri. horatzen, bona, 120 euro. Bai, oso ondo. Eta bito eta bost. Jaia denbora erdia gortuta. 5 segundo faltan. Ongi aizea. Bai. Gaina, aurten intziarruan izan du gauzak, Bai, lo- Horre kallejoien eta ate bat ireki eta Bai, izan duzen horre bai, arresti bat. Eta etzen ezer erratu baina. Irristalatzen hainbeste, guan botatzen duten gauzekin. Bai. Bueno, bene harki gaude. Itzala, txalo, zuzendariari, Txalo, oso ondo. Eskerrik asko, gutaz arduratzeagatik eta. Ea zenbat irauten du, A ber. Baga, denbora, zenbat kidek osatzen dute egun Oskorri musika taldea. Ai, oskorriak. Bega, zenbat dira? Nun dago, oskorri kidea zenbat daude? Oskorri kidea? Oi, hobeto da pasatzea, ez da? Egun, zenbat? Gaur egun. Zenbat?
Bai, zenba lagun dauden. osatzen dute taldea. Oskorri musika taldea. 7 izango dut. 7? Ez dakit. Zenba dire? Ez hori harrapardu. 7. 7? Bai. 7. Denbora. Bai. Egun, Jo, neatxa argiak ematen zu. Deitu telefonoz. Bai. Ezin da. Ezin da. Orduan, Oskorri taldeak. Bai. Gaur egun uste duzu 7 lagun edo osatzen dutela? Esan dut esateko. Bai, zenbaki bat. Bai. Ondo, zuzen, 7 dia! Oso ondo! Oso ondo! Eskerrik asko. Jakin gabe ere asmatzen duzu, Jakin gabe bai, ere. lagunak ere asko egiten dute, Bueno, horrengo honetan ezakit, 2:58, ja 3 minutu. Vale. Eta ongi, eunta berrogei, ja? Produtzinue, eunta berrogei? Bai. Eskerrik asko. A ber, zema laguntza dateko barrila, zema lagun? 3 autokaraban etorri geha, ba, ezagit. A ber, jarri helburu bat. Zenbatera iritsi bartzu, a ber. Denok, a ber, mariskoa ber aldegun jan. Elburua hoi da. Orduan, eunta berrogei, bertze eunta berrogei lortu behar gituz, orduan? Venga, Bai? bota. Baiga. Denbora, zein ez izenez ezagutzen da Kimi Raikkonen piloto finlandiarra. Finlandiarra. Kimi Raikkonen. Zein ez izenez ezagutzen da Kimi Raikkonen. Bat formulako gidaria. Kimi Raikkonen? Oso piloto ona eta oso bitxia omen da. A ber, nun dode? Gauza raruak egiten txuna eta... Kimi Raikkonen, Nahiko bitxia. Bai, bineon, ze izenez deitzen zaio, ze izena deitzen zaio. El hombre del hielo. Bai, Jon, el hombre del hielo. Iceman. Denbora. El hombre del hielo. Iceman, hielo, hombre. El hombre del hielo, Iceman, bai. Nun zinean? Iceman. Bai. Bai, zuzen, oso ondo, ondo. Ondo, Jak, €160, ezta? €160 eta bainikan €135. €135, bainikan denbora asko falta da. Bai. Bueno, jarretu barri bizketa aurrera. Bai, bineon, itzalia, a ber. Bai, itzale, eske. Kontrolatu hemen itzale luzea dago. Bueno, nahi dute movimentu pixka bat ere, bueno, emanen di movimentu pixka bat. Ze pixkatonat? Vale. Hola xen, aitzongi. Bueno, jarretu barri, bale? Denbora, zein euskal hiriburutan da tipikoa arrozik ez duen arroz pastela? Arrozek ez duen arroz pastela? Zein euskal hiriburua, Euskal Zein hiriburua. euskal hiriburutan da tipikoa arrozik ez duen arroz pastela. Pasa la costa, hau, zigako apaista. Gasteiz. Hau zer da, azero para barco? Gasteiz. Gasteiz? Bai. Denbora, eske jatzen hau zula la costa? Gero nahizu gurekin lehiatu? Gero gurekin lehiatu? Hau da, crack, bastango crack da hori. Bueno, lauta iru. Ordon, zein hiriburutan da ezaguna arrozik ez duen arroz pastela? Gasteiz. Gasteiz diozu? Bai. Hor patatak izango dira asko, ez? Bai. Bilbo! Ez Gasteiz baizik eta Bilbo! Gehi euro nire patrikara! Erdila? Amar zertan barri. Okei. Zara kejatuko, bainik gane eunta hori dituzu, Eunta berrogei. Bai. Zaizia, kumiak iten horro zer? Bai, nahiko nuke. Lauta iru. Eta orain bira, pixka jendea animatzeko. Vale. Hain bertze beldurra, hain urduri hasieretan, ez dute zer egingo. Bueno, eunta berrogei patrikan, lauta iru. Zer? Poliziak, kaso datorrela hor polizia. Zer? Merezido, ala ez du merezi. Bai. Erraxa da. Bai. Erraxa da. Bai. Hemen dago, hemen dago, txe! Hemen, señalatu, hemen! Hemen, señalatu, hemen dago, hemen! Hemen, eraman, hau! Hau, eraman! Ari da nire patrika ustutzen! Etorriko diela, Guazen hemendik etorriko, hauek etorriko dien fiko gainea. Kaso, ez dudia gainea. Venga, a ver, bertze galdera, Jose Luis. A ver, beste galdera. Bota. Denbora, ETV bateko zein saiotan azaltzen dira Albert Txikoren abenturak. ETV bateko zein saiotan azaltzen dira. Txikon Estren. Bai. Denbora.
Ondo, ondo. Epa. Dios. ¡Qué gusto! Ze gustora gehieto deni. La madre que te parió. Bueno, chico en extrem. Bai. Hostia, ahí. Pica, venga, besón. José, ¿y tú? Ez. Osea, Metro y medio ez. me cago eso, quieto. Txakara, hau suabia, ondo. Hau da, polizia ona. Ez dakit bakarra baizako den ona, baina txarra ez da bintzat. 9:14. Orduan, txikon estrem. Bai. Zuzen oso ondo. Txalotu, oso ondo. Ai, ama, bono. Ekarri. Berriz ere, eunta irurogei berriz ere? Bai. Txitak egitea. Txitak egitea, bai, txitak umeak edo. Bueno, posta naiz, Bai, nik ere bai. 9:14, guainik amadau, pare bat edo irutiko. Bai. Balen? Vale. Bueno, zuk ze literatura eta dominatzen alduzu pixkat? Ez minon bota? Bota. Oien, lehen lehiakide batek esan du. Zuk ez badakizu, asko dakien norbaiten gana urbildu. Bai. Hau da, bos baietzen Literaturaz. gako edo. Demora, Julio Cortázar idazlearen zein eleberrik egin ditu 50 urte. Julio Cortázar idazlearen zein eleberrik egin ditu 50 urte. 50 urte. Joder, yo no sé qué importante. Venga, Julio Cortázarren zein eleberrik Julio Cortázar, egin literatura. egin berri ditu 50 urte. Lauta berrogei jaitxun. Paso, bota bat. Paso, bai. Denbora. Geratu dut ja. Bai. Zer esan dizutu hortik? Ez daki. Ez que nik izena entzun dut, Nik lehen entzun dut izen bat. Ez dutela esan. Nik entzun duana da Rayuela. Eta hori zen erantzun zuzena. Rayuela! Tori. Karri, €20. Ui, hauek ere, mozorretan dago benetazkoak. Hauek benetazkoak, ez? Pasa. Pasa. Nax, etorri. Gurekin aserratuko direla azkenian. Bega, 9:44. 9:44. Eta 140, ezta? Bai. Bueno, oso ondo. Bai, kontuzu nax. Aio. Serio zegoen gizona. Serio zegoen. Orduan da, Rayuela. Bai, ez nekin. Julio Cortázarren eleberriak 50 urte bete dituna. Bai. Eta 1973koa da. Bale? Ez nekin. Orduan, 9:44. Orduan, buelta gaitezen galdera batea. Denbora, zein da Karibeko piratak sagako lehen atalaren izenburu osoa? Pirataren Lehen atala... Donostiko piratak, eta orain Lehenengo Karibeko pirata piratak. del Caribe, lehenengo izena. 2 segundo, bota bat, bota. La perla negra. Denbora, Eskerrik asko. la perla negra. Bai. Oi euskaraz, Euskaraz... perla beltzaran. Bai, perla beltza. Perla beltza? Bai. Bueno, utzi. Arribitxi beltza, bueno, ondo, Euskaltzaindia oso ondo. La perla negra, arribitxi beltza, perla beltza. Bai. Hori da. Bai. Nik eskatu dut, lehengo, izenburu osoa. Bai. Eta gehatu zea erdiak, ze izen osoa da Karibeko piratak perla beltzaren maldizioa edo. Edo madarikazioa edo, bale? Bega, karri €20. Eta justun, ebira, 5 minutu. Osea, baliozun, erantzunak baliozun, eta baina, jazta, horon. Eunta zenbat, produzinue, €120, txalo bat. Txalo zaparra da bat, obete zanda. Bueno, idoia, €120. Baina, izaten aldea 240. Bai. Bikoitza. Horren magizu, bikoitza ala ezerrez. Hau da, proba bat, nun ondo iten badituzun gauzak, lortuko duzu bikoitza. Baina ez pauzu egiten, 0. Dena dunda traktoria, apetxa dator traktoria. Honek ematen du Bilboko edo Madrileko Gran Via, lehi. Bos baiet nik katxarra hau eraman. Bos baiet hau eraman nik. Eta egiten dut el trompo, nada. Tumbando aguja que pini que pan. Segi. ¡Hemos ganado! ¿Dónde están los mujeres? A ver, control alcoholemia. A ver, alcoholemia probamen. Joder. Hau zara modernua. Hau modernua ja, hau modernua. A ver, idoia, hemen.
Bai, hemen nago. A ber, ordon, buelta gaitezen, harira. Bakizu, baduzula, bikoiztek aukera. Bai. Bikoitza ala ez errez. Bai. Zuk erabaki, bai ala ez. Ez. Ez? Horrekin gatuko zea? Patrika, Bai. hombre. Bueno, €100, karo, bero bat. Zorionak, Ongi segita, kuadrilla? Bauzut orain zer eman eta zer jan. Bai. Nioen algantziren kontura. Ba, haze, Vale. por baietze?